Eta gaurkoan Frida elkartea ezagutzeko aukera izanen dugu, horretarako Maider Agirre dugu hementxe, elkarteko presidente ordea, eta aipatu beharra dugu. Lehenago esan diazun moduan, Maider, Frida elkartea, fibromialgia gaixotasunaren inguruko elkartea dela, eta hitzak ere baduela harreman zuzena, ez? Arratsaldeon, ongi etorri. Arratsaldeon. Eta azaldu iguzu nik ez nekien, baina, bueno, adirudienez, Frida Kalok gaixotasun hau, ez, jasan omen zuen. Bai, suposatzen da baiez, batzuk esatzen dute gaixotasun hau jasaten zuela, behintzat bere idatzietan eta horrela, guk argi ikusten dugu horrela zela, eta bai, horregatik guk elkarteari Frida izena jarri genean. Duela asko sortu zenuten elkartea? Elkarte hau 2006 urtean sortu zen, eta orduan erabaki zuten. Nafarroa mailakoa da, ez? Bai, Nafarroa mailakoa da, bai. Osongi. Bueno, azaldu guztu, azkeneko urte hauetan egia esan geroz eta gehiago hitz egiten ari da, ez? Gaixotasun honen inguruan, gutxienez jendearen artean ezagunagoa egiten ari da, ez? Zertxobait gehiago behintzat. Bai, leheno nahiko ez ezaguna zen, jendeak ez duen ezagutzen, baina geroz eta jende gehiago diagnostikatzen da, eta orduan orain ja, jendearekin hitz egiten dezunean edo esaten dezunean gaixotasun hau edo hauek dituzunean, jendeak beti ezagutzen du gertuago norbait duela edo agian diagnostikatu gabe edo diagnostikatuta baino ja ezagunagoa da. Bueno, lehenago aipatu diazun moduan, medikuntza mundu egia esan nahiko konplikatua da, ez, azaltzeko, eta mundu horretako ez baldin bazara gehiago, baina azaldu guzu pixka bat gaixotasun hau zer den, ze ezaugarri dituen, eta batez ere nola eragiten duen pertsona bakoitzarengan, ez? Gaixotasun hau nahiko zaila da, hasieran guk ere daukagunean ez dugu jakiten daukagula dauzkalako sintoma pila bat, baino gero analisietan eta medikuak egiten dizkizun frogatan ez da ez zera agertzen. Orduan hasieran beti hasten gera minarekin, nekatuta egotearekin, eta esaten da fibromialgiak eduki ditzazkela 80 gaixotasun ekarri ditzazkela berarekin bat, ez? Orduan, gaixo bakoitzak ditu desberdinak. Batzuk edukitzen dute fatiga kronikoa, beste batzuk beste gaitz batzuk. Bai, gainera 80ren artean, ez, eragin hori aldatuko dela, ez? Bai, bakoitzak desberdin sentitzen du, bakoitzak desberdin eramaten du, eta hori bakoitzaren arabera izaten da. Beraz, aipatzen duzunaren arabera ikusten da diagnostikoari dagokionez erreza da, zaila? Diagnostikoa orain arte nahiko zaila izan da, batez ere deskartearengatik egiten zutelako, egiten dizkizuten beste gaixotasun batzuen frogak ikusteko gaixotasun horiek ez zirela, eta gero ja deskartatzen zirenean gaixotasun pila bat, esaten zuten, orduan, bai hor egon dela beti, egon dira 18 puntu famatu, egiten dizutela hor froga bat, ea 18 puntu horiek minduta dituzun, eta horren arabera ere, beste diagnostiko bat egiten dute, ez? Baina, orain esaten dute badaudela beste froga batzuk diagnostikatzeko, mitokondrien arabera, eta beste froga batzuk, baina oraingoz Nafarroan ez dira egiten. Eta horrek bai zehaztuko lukela? Hor badaude teoria batzuk esaten dutela baietz, beste teoria desberdina batzuk esaten beste aldetik dijoazte, orduan ere ez dago argi. Bueno, pentsatzen dut, gero egunerokotasunari begira ere bakoitzak bere moduan eramanen duela, ez? Baina nola eragiten dizue? Bai, azken finean, gaixotasun honek arlo guztietan eragiten dizu. Bai fisikoki, nekatuta zaudelako, askotan mina daukazulako, gero sozialki ere gaixotasun latza da, gauza asko ezin dituzu egin, lehenago egiten zenituen gauzak ja gehienetan utzi behar dituzu, lan adibidez askotan ere utzi beharra daukagu, orduan psikologikoki ere zaila da, azkenean mina dakarten gaixotasun hauek oso zailak dira eramateko. Ohitu egiten gara azkenean, minarekin bizitzea, baino nekatasuna datorrenean edo oso nekatua zaudenean hori zailagoa da eramateko. Babestuak sentitzen zarete
Zait, bai osasungintza aldetik, instituzioen aldetik... Ba ez gara babestuak sentitzen. Danak hasiera batean nahi duguna da diagnostikatuak izatea, ez? Norbaitek esatea zer daukazun. Bizizarelako min batekin eta neke batekin ez dakizula nondik datorren. Orduan denak nahi duguna hasiera batean da diagnostiko bat, baina gero ja gaixotasun hauetatik diagnostikatzen gaituztenean ja hor gelditzen gera eskina batean, eta inorrek ez daki zer egin, ez dago tratamendu bat, eta orduan, azken finean, ez gara babestuak sentitzen. Beraz, honek ez du tratamendurik? Ez, bereiek saiatzen direnak, medikoak saiatzen direna da, batez ere minak entzen, alduten moduan, edo batzuei, bueno, nahiko ongi, segun zen min mota daukazun, baina beste batzuk ez dara botikarekin. Orduan, bereiek saiatzen dira pilulen bidez eta botikaren bidez, aldutena egiten ez, baina, bueno, eta neke aldetik bereiek nekea ezin dute kendu. Orduan, beti esaten dugu askoz ez okerragoa dela nekea mina baino. Azken finean mina, ohitzen zera, nivel batetako minarekin bizitzen, eta gehiago balin badaukazu, botikarekin moldatzen zea, baina nekea ezin dezu kendu. Nekea oso nekatuta balin bazaude eta fatiga kronikoa balin badaukazu, askotan ezin zea ez da ohetik altxa. Duela gutxi maiatzaren 12an, ez? Okertzen ez balin banaiz, jardunaldi batzuk antolatu zenituzten, zait Iruñan izan zuen. Bai, Iruñan, bai. Eta hor, ikusten denez mundu hau asko zere hobe ezagutzeko aukera izan zenuten, ez? Bai, hauek ja dira egiten ditugun hirugarren jardunaldiak. 2 urte egon gera egin gabe, baina jendeak eskatzen zituen, zetik jendeak, klaro, nahiko gaixotasun ez ezagunak dira. Orduan jendeak informazioa nahi du kanpoko medikoak etortzea esplikatzea pixka bat ze aurrerakuntzan daude, ez daude aurrerakuntza gehiegi, baina bueno, orduan guk egin genituen aurten erabaki genuen egitea aste osoko jardunaldiak. Egunero eduki genituen hitzaldiak, eta gero 12an izan zela gure eguna, egin genituen hitzaldiak goizez eta arratsaldez. Goizez unibertsitatean eta arratsaldez beste egunetan bezala. Eta arlo asko ikutu genituen, bai psikologikoa eta psikiatrikoa, bai lan ezgaitasunen arloa, protokoloa, aurten eginda lortu dugu protokoloa berriro martxan jartzea fibromialgiaren protokoloa eta hau esplikatzera etorri ziren, genero aldetik ere eduki genituen hitzaldi batzuk unibertsitatean, nahiko arlo ikutu genituen, eta nahi genuena zen jendea informazio ukitzea, ez? Izan ere, lehenago aipatu diazuen moduan, ez, gaixotasun hau jasaten duzuen gehiengo oso handi bat emakumezkoak zarete, ez? Bai, 90% gutxienez emakumea gara, bai. Asko, ia gehienaz. Bai. Nafarroan badituzu datuak gaixotasun honi dagokionez? Bai, oraingoz gutxi gorabehera 3.000 pertsona daude diagnostikatuta, edo gaude, eta baina suposatzen da 18.000 pertsona inguru egongo liratekela gaixotasun hauekin. Gertatzen dana da, mediko hauek batzuk ez dute diagnostikatzen, beste jende asko zerbait gertatzen zaiola nabarmentzen du, baina hor bizi da bere nekearekin, edo bere minarekin, hasieran, hasten zeranean gaixotasun hauekin igual, ez zaude hain gaizki, edo lanean segitu nahi duzu, eta hor zabiltza zirkulu batean, eta jende asko hor dago oraindik diagnostikatu gabe. Zein dira zuen behar nagusiak? Aipatu diazue hor, egia esan behar dezente dituzuela, ez? 2016ko manifestuan eskatzen genituen gauza batzuk betidanik eskatu ditugula, eta batez ere da jendeak gure gaixotasunak ezagutzea eta ez pentsatzea ez direla existitzen, oso zaila delako diagnostikatzea. Gero ere ikerketa aldetik eskatzen genuen ikerketa gehiago egotea. Iruditzen zaigulako gutxi dagoela, edo behintzat Nafarroan eta gure aldean, oso gutxi. Gero ere protokoloa eskatzen genuen, zetik 2013an martxan jarri zen, baina gero ja gorde egin zuten, ez dakigu zer gertatu zen, eta lehengo urtean ja eskatzen genuen gure manifestuan eta martxan jarri zen. Ja protokoloa bukatu da, edo oraingoz
egin behartzena eginda, eta suposatzen da orain ekainerako ja osasun etxe guztietan erabili behar dela protokoloa bai. Gero suposatzen da 2 urtero errebisatzen dela, baina orain gut behintzat, martxa jartzea behintzat hori lortu dugu. Gero ere, medikuen ziketa edo eskatzen dugu, askotan jendea juten da medikura eta medikuak ez du gaixotasuna hogei ezagutzen, ez? Igual formakuntza. Bai, formakuntza edo bai, suposatzen da orain, protokoloa martxan jarri behar denez, formakuntza egoten ari dela familia medikuak formatzen ari direla. Gertatzen dena da, beti bezala gutxi iruditzen zaigu formakuntza hori oso murriztua dela. Gutxienez adibidez, protokoloaren kasu honekin gutxienez ez pixkat aurrera pauso txiki bat moduan hartuko zen. Bai, guri iruditzen zaigu, bai. Aurrera pauso handia iruditu zaigu. Orain arte sentitzen ginean hor baztertua geundela, eta orain bentsat protokoloa martxan jarri da, ikusten dugu, bentsat hor gaudela. Ez gaudela hor eskina batean baztertua. Betidanik eskatu dugu beste gaixo batzuk bezala izatea. Ez dugu gehiago eskatzen, baina bentsat besteak bezala bai. Orduan askotan, ematen du beste gaixotasun batzuk ikusten direnez larriagoak direla eta gu azkenean itxura ona edukitzen dugunez askotan barrukoa ez da ikusten. Ikerketa mailari dagokionez ere uste duzue oraindik lan asko dagoela? Bai. Zati kanpoaldean, Kanadaldean, Estatu Batuetan, Noruegaldean ere, ikerketan nahiko ikerketa egiten ari da, baina hemendikan gaizki ez? Gaizki. Ikerketa mundua orokorrean gaizki dago baita. Bai. Baduzu harremanik beste herrialde batzuetako norbaitekin edo agian Espainia barruko beste elkarteekin? Bai, Espainia barruko beste elkarteekin saiatzen gera, gero ere fundazio barruan gaude, Fibromialgia fundazio barruan, orain ere egin dute Bartzelonan edo sortzen ari dira Espainiako fibromialgia eta fatiga kronikoko elkartea, orduan bai, bereiekin ere kontaktuan gaude, eta saiatzen gera beti harremanetan egotea, danan artean zerbait lortzeko. Eta gainera ze garrantzitsua denez, zuen artean harreman hori edukitzea, azken finean zuek baitzareta hobeken ulertzen zaretenak, ez? Bai, azkenean gure artean. Jasaten balin baduzu, Bai, bestela. Guk beti esaten dugu kanpoaldetik zaila dela gaixotasuna ulertzea, oso zaila. Guk ere onartzen dugu, guk ez balin bagenu edukiko, zaila izango litzaterkela ere beste pertsona batean hau ikustea eta ulertzea. Orduan nik beti esaten dut, niretzat zaila balin bada, nik ulertzea nire gaixotasuna nola izango da besteentzat, ez? Baina hau existitzen da, errealitate bat eta beraz. Oso ongi Maider, mila esker, ongi izan. Eta nahi duzenean gonbidatuta zoete xaloan parte hartzera. Eskerrik asko zai. Mila esker.